Pasa igaro da, Altsasuko Muntai Poliziala zuzenetik, bereziki Euskal Gazteria betianik jasan izan du Estatu Espainolaren errepreso estikina, eta pues, duela kasi bi aste ateratzen sententzia, Altsasukoen gazten kontrakoa, eta pues, hori dela eta ez dugunez onartzen absoluzioa ez den beste sententzia bat, ekintza bat burutu dugu delegaritzan Iruñeko gazteak, hori aldarrikatuz hau Altsasun gertatu dela, baina beste edozein tokitan gertatu zitekeela, eta hori pues, aldarrikatzen dugu absoluzioa ez den beste edozer ez dugula onartuko. Eta ere, pues, deitzen dugu ostegunean sortuko dugu gune, elkartasun gune bat San Franciscon, eta ostiralean mani aterako da San Francisco plazatik bostetan, seietan barkatu. Eta hori, noski ere larun bateko manira gehituko garela, eta hori, eta kaleak hartzen jarraituko dugula. Altsasuko da! Altsasuko!